gu sortu ginen enbor beretik sortuko dira besteak. 1885ean, Sabino Aranak Euskotarren aberria Euskadi da aldarria egin zuenetik hemen gaude. Askoikin, 1907tik. Orduan sortu zen alderdia gure herrian. Martzalgo etxean altxatu zen lehen aldiz Ikurrina. Plaza ondoan. Geroztik, leialtasunez da gure lema. Alderdiarekiko, herritarrekiko eta Euskadirekiko leialtasunez. Ilusio eta pizkunde garaiak ziren haiek. Gero etorri zen Frankoren altxamendua. Gerra, erbestea, klandestinitatea, urte ilunak. Inoiz ordea, esperantza, itxaropena, galdu gabe. Beti aurrera begira. 1981ean altxatu genuen berriz Ikurrina gure egungo egoitza. Dena egiteko zegoen, baina ilusioa zen nagusi. Orain, garai desberdinetan gaude, baina ilusioa berbera da. Asmo berarekin. Herritar askez osaturiko Euskadi aske bat eraikitzen joatea. Gutako bakoitza gara kate luze honen kate begi. Bide honek, kate honen parte izan diren, garen eta izango diren guztiei omenalditxo bat izan nahi du. Ez gaude denok, baina gauden denok gara. Joandakoak gogoan eta etorriko direnen ilusioz, gaudenoi lanean jarraitzea dagokigu. Herriaren alde, Askoitiren alde, Euskadiren alde, leialtasunez. Feminismoa. Konpromisoa. Elkartasuna. Eta nola aiauzan, alderdixe herrire, horrelengo batzuk isek eta ze kontestutan sortu zen? Oso balore ilustraue, elkartasunen. Alkarri lagundu berra, mutualidade bat bezala, osea, alkarri lagundu eta, ni badakit eta zuke bai, hauek, Bizkaitarra hauen entierrok, ez zauden inok irebazte junik, dana, herridana jutezan. Eta nahi dezan oso solida isu ezan, gure alderdixe. De 1907 festa eundi batekin, askotiko batzuk isilik izan. Eta igandie, martxunak aberie, eta
askoetiko martzalgo etxien, oin zuek gaztiok esaten duen bezala ikurrinaren plazan, antzen sortu zen batzuk ise. Lehenengo pixun, behien tabernio zauen, eta han urte asko entzitun, baina ondik urte geixo entzitun, oin botik idaun biharrengo pixun. Batzuk ise sortu zen, nire bederatzen de zazpixen, zazpi inguru hortan, eta 15 ja botikieko biharrengo pixua juntzan. Eta gaina udaletxe izkauzi joen, taberniz bazaukuela batzuk isen, lehenko batzuk isen, eta biharrengo pixune, botikeko biharrengo pixun ordunetza. Bai, botiki uste zauela bat ere, beste baten nahi birikutarra nausten dezala. Eta goiko biharrengo pixu, botikeko biharrengo pixu hortan, taberniren eipinin izabela, eta bai esku mantzi joen. Eta zer da, ise, hogeta 12. urte arte ontzan, Mine bederatzen du hogeta 12. urte arte. Eta kontu zen bat urte batzuk ise ontzan, oin botik idaun biharrenko puxi hortan, bueno, oin etxe hori berrizin da, baina hortzen. Eta baten hain beste urte eta beste nire. Ni akordatzen eizen ospakizun eola markauziena zan ikurrine altxau zanin askoetiko udaletzi. Hori pixien zataztuko. Baina gora eta gora, arezan, eta haren zaidanok, eta ni pornonez, nada, da lepun nola, akordatzen egin nola, Juanina Zuguria zan alkate orduan, movimiento de alcaldes da Bergara, eta... Mundo mejorriko jendizu, no? Hemen mundo mejorriko jenditza. Hori, Aixeke, ze jende gurik asko, eskatik apendik izan berra dauke gozo bat, hemen zehan ondoren, frankismun ondoren, bueno, frankismo denboran, asoziazio asko, bai Mendizali, bai, zezango zut, politika aldetik, erozer guzetatik, zein, baina leku danetan alderdiko jendia. Ikastola nazierak, hoxe dan mendixe, ikastolak, konferentzisek, elizek, ostintzeko guzek, ostintzeko bai, ostintzeko jendik, porque jendik jatorra bastar guztietan dago. Baina danetan bat beste o beste, danetan alderdixe. Zeratik alderdixe jendia, hasi zanetik, Juan Bar izan du bezala, nahi zin gendu beti hor nahi zintzun, nizien ordun, baina aberri bat itxe, jende azkedan jendikin aberri azke bat. Da gero, gerrate ondorenin, hoxedanak egin dutzen kendute. Zatik, gerrate arten berra izan zatik, guk hori nahi gendulako. Da etorri zinak eta hori zebelako, orduan ditadore bat sartu nahi zebelako. Da hori guk ez gendun ametiu, jun berra izan genuen kanpoa, jun berra izan zen kanpoa. Nik itxin haituteko kontu. Zatik, gure itxin adibidez, da gure itxin bezala bestereko askotan, esan deuna, Juan Bar izan duna, Bizkaitarrak, zera periodiko hori, etortzen gure itxea. Da lehen integristek izanaren, orduan hasi izan berpisten. Jo zer da, gure itxin adibidez, iziko gauzan, ikusi zen, egokixu zala izketan, da sentimentu batzu zeuskola, eta hori jesuitek eman zeben loiola, da hasi izan mitinek ematen. Da era hortatik, zer da, gurik eta gure morun beste asko, florestarrak, txantonenekuk, xexenanekuk, askok, berdenekuk eta beste mila, da barkau izenak danak ez da osatik eta esan ez da txiko goratzen, baina asko erten zuten kanpun. Da hemen gilduzin itxota esateana. Da handi bueltan etorri ginen din, ze paseu zen etxeik ez, lanik ez, handereño eta maiztrek eta usik edanak abertzalizinak kanpoak endute, da zein da, zertzioren, bertako frankismoko jendik, porque hemen zeuden abertzale jendire zeuden estu egin da. Da ordu nazi egin zintzen, berriz eba, geuzek aurratatzen. Eta aurratatzeko ze pasau zen, esan deuna. Lehenengotik, adibidez, izenak, Euskaldun danak, izen danak, fijauz ezte, eta gara hartako jendik, izena lehen baldimazat miren, Dio Maria zan. Hoxek danak aldau zituzten. Eskolatan nahi bagendun, nahiz bagendun, espiritu nazional ikisi behar. Da Franco, Santo, etxeak hunde buruk gaur, zate gumik, eta Franco hona menda, Franco hona menda, ze Franco hona. Hoxe dana bizizin minutzen guk. Ega pizkenaka, esan deuna, azizin zoze sortu erdegamen da, lehenengotik ikastolak, zeak, dantzak, hori, dan eta menditzen,
Kakute eta hoxetan zein da, ordu Raimundo zeuen, ikastolatan Amiano, Martzalgo Mikel, asko, eta gero lan aldetik Kitxerra eta hoxetanak sindikatu aldetik vertikaletik pizket hoxe mugitzen da. Zaren duke, Eusko Alderdi Jeltzalekut punto danetan ondila. Jose Maria Alemana, Jose Maria Alemana, asko, hoxetanak, asko eta asko. Baina alare hoxetanak pasautera, sekule itxin ez da segitunik, ari hori aldala, zu izelu zau, alkarren itxin, geurie aurreata. Da oingore nigore guztat. Geure askatasun eta geure nortasun eta geure baleroik aurre eman, baina ez bati haute de blu indez. Niretzako hitze esan detanin baloreak, hau da testigantza, baloreak. Baloreak hori da. Eta gaina pasau zitu benak, eta gero Astu ez, baina etxien ez... Astuz genetik... Trasladau etzan etxien. Baina astuz genetik, nik zurekin, eta gainean beste gauza askotan hori, ikusten di, bizimorut, nik zurekin egulizke diferentzia asko, baina beste gauza askotan adostasun ere bai. Da adostasun ere baldimo, adostasun hortan hilik gaitzezen, bintzet bate. Da beste hori alkarritzenez, joan gaitzezen, urreatzen. Da albaldimazuz horiak hartzen. Noski? Eta kontu nizien egotzi sartu nutxe larota zazpizien da, ondigen ornatxiok. Eta aurretik, betu ze garrantzitsu zan, aurretik prestakizune eukigen du. Prestakizune. Betik gure garaizetan ezatezan. Udaletxe gestioa bertzituela politikuk, errixeiten zakizeunak. Gestionatzeko udaletxea gerentizila, baina politikien bertzala. Eta hori, eta politik eitie, poliz eitie, periklesek azmozune, errixeitie zan, izketi hori politika gaur egun, politikuk eta pisket, deskafein haute o despektiboki hartute, baina da, bokazizio bada, errixen alde lan eitie, eta hori periklesen demokrazia hori, guk alderdi honek badauke. Eta nik hori hartu nun, benetan ezago izutet, peio aranbarrin eskutatiken. Txina isili daukeula. Ezke Txinak objetibo baduzke, klaro, baina ez die bierko. Txina badaki lideratuen nola daun, denua funberdu. Nik internetik erten da, banauken konfidente bat. De esan, Xabier aizanan zemie Jon Paul. Eta hasen etxea, Xabierren zehan da etxea eta asko guten nintzen da. Dikio alderdi zarreko batzokire jun eta kartelak egiten. Baina ginen, kartelak gure izatezen ikastolatan da jubenak, kartozkuk, eta ikurrine margotzen, afanin, eta kio, zelo hartute, kai urbietan hondik akordo biten naiz, Donostixen ikurrinek ipintzen, eta ginelako eken gauza ikera gartzeta, Euskal Herriak alintzan, batzok ise, eta han egin zen, parte zarrinde, ikurrinekein, muralakin, eta gaztik, eta horrenak korratzen egin, askotien eta inuketzak izan. Eta ni momentu hortan ez nintzen Juan Bautista eta Juan Ba, ni jo nugutz nintzen, Humanista. Itxaropena da etorkizuna. Europa zalea. Eta gero, mesazpian, beste gaina, alderdi politiko batzu ezodean oso behen burue intelektuaren hartzen zutena, eta esan behar Euskadiko Eskerrak, arek bat ateazian, baina beste batzu ezodean ESB adibidez, Euskadiko sozialista batzarra, eta horiek usten zearean ateako zituztela pare bat.
eta gero, claro, alderdi sozialista bea ere, Espainiko alderdi sozialista bea ere, goatzen hauk, iruta emezazpian izangoan, amaseian nakaso, emezazpian, Ibarko nola mitin bat ospatu zan, Felipe González etorri guan, neu antxegitzean, gu kuadrile bezala arutz guitzean, eta Felipe gan esan zian, gore Euskadi askatuta esan zian Felipe, hori bideo bat bazogean hortaz, hori izaten duena, eta bueno, beste giro zehartan, beste batzuk berriz espainolista esatu zaudean, eta bar, ez? Baina Euskundu aizetan baita ere, karlisteke presentaituan, eta aizeke bio eta zitziren. Bi konzejal eta zitziren. Bi konzejal? Bueno, orduan, Arrexen, bai. 10 eta 17 eta gero, atzea, 12 izotzie, horrek esan nahi oso ondo jogozula romanen gobernu horrek. Romanek alde batetik eta gobernu bestetik. Dana batea, Altzanain eta oigu ezela altzanain. Bai, oin aldana, horizio ba. Euskal kultura. Euskara. Kompromisue. Da, klandestinidain ondoren askotxisen alderdizen nola berantolatzea, eta nun, nola izan zen prozesu hori pixket? Azegitzean pixka bat antolatzen, eta aurrenetik apoioan nik sentiu nuenana eta zanantzei gabe apostua egin zuena politikan sartzea eta PNU-en sartzea, bestea Jose Luis Lasai zenuen atondarra eta lehenengo presidente izan zana. Harremanak orduen giro politiko hartan Xabier Artzailuz ezagutzeko aukera ere izan ginean, Pedro Usin, Azkoitarrak, Amiano eta kuadrile horrekin Kaja Laboralak antolauzian arrasaten petit komite bezala hitzaldi bat forui buruz eta Xabier Artzailuz izenuan invitatuta bat, ponente bat, eta han izen etxean askotitik talde bat, talde oso txikia, ez, 6 lagun, eta gero Xabier Artzailuz egin faldu ginean, eta era hortan, ni Xabier Artzailuzen espirituarekin eta bere doaiarekin eta bar, geruta gehiago engantzatu, eta bertan guztiz implikatuta azegitzean, ez. Eta gero herrian, Lasa eta biok, kuadrile ibitzegitzen, kuadrile, PNU-en birtudeak eta PNU-en helburuak eta adierazten eta bar, jentia apuntatzen hasikoan, ez, batzuek. Eta gero horrekin talde bat osauinean, orduan junta municipala esaten dana, eta talde txortan euskitze bat, sartuan Milmari Larreñaga, gero presidente izenuan baita ere, lehenengo juntean idazkari izenuan, eta hola talde txoa osatu. Gu beti gero baita ere, orduan Trino Gorka Mendizabal, Trino Mendizabal Gorka Mendizabalen aike, bera, gu beti antolaketa hortan, garai hartan, sarrai betiet tokia uste dituen, esperientzia, templantza, gazteak daukegun impetu hori, pixkate moderatzeko ere, beharri zetezala eta bar, eta bintzete hola hasi bitxean, pixka bat antolatzen, eta gero ni 1900 eta 1977an GBB-ako auteratua izen etxean, eta ni orduan beste herritiken kanpoko giro baten hasi etxean zehaiten, ezta, politikan sartzen. Baina bai, guatzen nauke adibidez GBB-ko parteide bezala, nire ardura barruan zauan, egiko ardura bezala ninukean, eta egik berrantolaketa gerra ondorenin, bere bilera olimpian izenuan, baina maile guztita, Gasteiztarrak, Alabarrak, Bizkaitarrak, Gipuzkoarrak, eta hori guztia, askoitzen ospatuan, olimpian konkretoki, eta estatutu berriak, eta abar, eta txakiat, hola segitzean, ez.
Bueno, hor, euskitzetarrak zerrikusi handia izan dik askotiko PNV-ekin, ez? Euskitzetarrak oin etxea ze gestori daban, ze Unanuel uste dela, ez? Ba, toki hortan, lehengo zeintzan taberna, Mikelen taberna, Alberdi, haren goian, han euskitzetarra lokala zaukabean, eta hori PNV-en esku utzizebean, eta hantxe oso toki polike, oso toki ona, neku ondi, eta bar da hantxe azegitxean antolatzen, eta eskerrak euskitzetarrak, bai. Horrek, Uriburu Batzar horrek, zeudean, Lasa presidente, eta honen Romanek esan du bezala, Euskitze Behaur ere bai, Pedrito ere bai, Carmelo Mendizabale bai, ondi ondan hildan hori, eta Amiano, eta beste batzuek hor junten egon zinak, eta haiek erabaki mintzet lokal bat erostide. Eta pentsau zidean, hementxe, oin gauren lekuen, hori Juli Ilerran nagoan lokala, eta presizio batea aiaituan, akordizio batea aiaituan, presizioa zemateko izango zen, eta dirudienez, 9 milioi, orduko 9 milioi asko izango dituan dude hondi be, eta hortarako geho zehadanak, Uriburu Batzarrak, eta alderdiko jendiek eta danak, ipinizitzien bonuek, bakoitzek diru bat eman dezan, eta zehaintzan, eta partikularra ere bai, eta ezagunei, hola alderdiko bueltan zebilen jendiei, eskau intzikoan diru bat, eta orduan itxuria honez, 9 horietatiken, osabituan 7 milioi. Da, 7 milioi horiekin ez osatzen dirua, eta orduan lokalien, hemen, geure hontan, taberna hortan, azigitxian, egon bergendula alderdikidiek. Egon bergendula tabernago martxi emanez, diru hori osau arte, beratzi terdi, o dana dala milioi arte. Hazi bertzala da. Osabituan, 12 grupo. Bakoitzek beratzi launekuek. Horrek esan nahi dik, orduan alderdikide asko gondela, enualden asko gondela, eta 12 grupo horietatiken eteginean, hoxe, 12 astetiken behin, eteginean aste osue pasau. Goizetan, normalien eotetuan, zahartutegu, o jubilautekuek hola eotetuan tabernan. Eguardi alde irikiko zian, ez zituan denbora askune hongo. Eta gero, zea batzuek, emakume batzuek eta gare, gu mostra horien geunden bitertien, haiek zeitze zitzien, banderilek eta danak eta preparatze zitzien, eta nik neu akordatzen hau, nik zazpire garte itenian lana ilun ziren, eta tokatze ziten egun hortan, zazpiterdi galdin zartu, eta iluntzu 12 bizitituan mintzet, ertetzen gendun arte. Eta ni akordatzen hau, nire grupua, nahi oso gonatoko zitean grupua. Gure buru izena bitxor txantxa, da haure tabernan oso oituo gan haure. Oso oituan haure. Eta grupuegu osatze egitzean oso ondo. Eta, horlaxe pasabitzean guk orko urtiek, eta gutxi gora bera izenituan 2 urte terdi. Desentedek, 12 honetiken behin egiteko, baino, hoxe egiteginean. Eta jendia atendiu, eta jende asko biltzoan gainea. Lehenengo mitine baileran azpekin ospatuan, Izarraiz pelotatokian, eta hori zenuan, abendue 1976. 1976 izan dituan lehenengo hauteskundek, ekainen ez da. Horreko neguen, lehenengo mitine, Gerardo Bujanda, Felipe Lizaso, eta nin neuk, maginean lehenengo mitine. Lehenengo mitine hartan pentsatzen zute, ze bolada eta ze magentetza izen zanan, ez da. Zan ediat, alderdiaren gorpustea hortik etorri zala, ez da. Eta gaurduko movimentu eta politika nahiarek, politika berria zetorrela eta herri guztia zegoan guztiz horren ametsetan, ez da. Orduan jentea apuntatzea errezagoan, ez teke guain bezala, ez da. Ni akordatzen hau, urte batien nola hartzailuz, behauren nola etorri zan,
orduan bastartxon eginean, zea bat, eta orduen jendien nola zutzezunarek bere diskurtzu egin, jota jendean atentetut eta txaloka jardute zoanari. Hola, guan politiko jendina aliatzezan personioan haure. Eta horrekin, bete inde, goitie be, zea bastartxo hori, eta janak arekin da, haure txaluek eta jaso zituna areke. Da, hola ituk, gauzek. Han izan zan, o frontoien? Ez, bastartxo nizan, bastartxo nizan. Gero, egun berezizke behitxe izenuan batzuki honen inaugurazioa, Fontoien, orduan toki guztietatik etortzean gentie, Bizkaitik, Alabatik, eta barrez, eta sekuleko Baskaria izenuan Fontoien, hau antolatu ondoren, eta hemengo hau honen inaugurazio egin ondoren, eta pentsa, nire goatzen hau adibidez, omendia pelotari bat izenuan, gure aitek ezatezean, beretzako aurrelari gonena artiste bazala, eta omendia, eta goatzen hau garen anaia hemenuan, eta bar, oso egun ospetsua, horreatik eta egun hartan realak txapeldunatea zulago, mobido, baita. Lehenengo hauteskundetan gauza bat adirazioan, herri honen abertzaletasuna PNU-en bidetik jenteak intzuela apostu, ezta? Eta eskerrak horri herri honek egin duen hobekuntza eta eman dion nola baiteko oreka herri honi hori PNU-en eskutik etorri gehien batez. Eta orduko haure, hori irrepetiblea dek, ordu eskegoa politikan nahaztu ere asko egindek, lasaitu ere herria asko lasaitu dek, zorionez lasaitzea hona dek, eta baino desapegoa ere etorri dek politikarekin, ez? Eta desapego horrek nolabait murriztea, jentearen militantzia, individualismoa ere asko nagusitu dek gizartean, orduan gauza guztia hori zuan, ez? Gu orduan inontzako lana egiteagoan eta herriarentzat lana egiteagoan, gure eginkizun ezinbesteko bat, ez? Herria aurrea eta behar ginean, beste giro batzu gituan, eta nik usten diat horrek ere norberari beste espiritu bat ematen diola, eta bere pake bat ematen diola, zeratik azken baten gu ez gaitu inor denon bidez espaldima da. Eta era hortan politikak herria estrukturatu egiten dik, eta hori ezinbesteko ekintza badek, eta hori rekuperatzea berriro ere importantea izango duke, baina, gauzak dauden bezala zaudek. Alderdia zabaltzeko emakumeak egizun izue niretzate ezinbestekoa. Zeratik, hori etxeatan da familietik tamititzen dek asko. Eta hortako behitzetu hain hartin gure herri hontan eta Euskal Herrixen osuen emakumea fundamentala izan dek. Eta alderdia zabaltzeko nik usteat dezinbesteko izan zala emakumearen pisua. Eta alderdi ingurun emakumea, erabat lan asko egintzun jenteagoan emakumeak. Hori niretzago dek, hori dek oso garrantzitza izenuan PNU-en estrukturen emakumearen pisua. Eta behan aportazioa lanean sekulekoa. Lehenengo ikastolia antolatu zanin, lehenengo ikastolako hemen zeak, zeizeteak korrika ezela kilometroak izatezen hartan, ayuntamentuko dirua aportauer, notxauan diruik ayuntamentu, eta geuk diru ipini, alderdikuk diru ipini, 10.000 peseta ipini itxan, eta geuk aportauteko diru hori, ayuntamentuko aportaizu bezala eman itxuan zei ikastoliei, laguntasuna. Batasune eta proiektue. Leialtasuna. Militantzia. Ni udaletxea sartu nintzen, erretxeatiken lana emertzala eta
eta, bueno, lehenengo 4 urte izen zin ikisten eta oso maisu onak, ni beti eskertuten nao, orduan bai alderdin eta bai alderdiku batiz bat izen zin maisu batzuk, gero ja ez nun espero, baina boitzet alkatetzea zehain nitu ben alderdixek, eta geho 8 urte nituen alkate. Eta ezizixo ondorenin, amabitiken jatxikinen 8 eta gero orduan emerri zen genuen adostasunek bilau eta esperientzia oso ona izen zen, batiz bat gauze gexenak adostasunez lortu ginen zelako. Eta gero ja beste biharrengo legislaturie, atza berriz 10 heldu ginen, baina berdin segiu ginen. Eta zer izen zin? Alderdixen barrun, beti onda aurrekuek ze prestatzen aizin, urren ailaga. Eta Google-exe bileu ginen zen, zenbait gauzeia aurreaz ikustenak, bai polideportibue, gero gure denboran inaugurau zan, gero bastartxoreia erosite zegoen eta aurrere berritu zan, da nik uste guretzat importantena izan zen arau subsidioari egoko normak onartu bitertin, eintzin gestixo danak lurrak erosi, prestau industri izentzat, eta hortiken sortu zin un Manzoro, Txerloalde hori dana, oin mazi eroskite daun leko hori dana, Juina Xiri, gero baita ere eskuratu zen parkie gero oin biharrengo kanpo fuela da ona, eta pista de tenis akordatzen naiz intzila, eta orduan, gero horri importante izen zen Azkoitia lantzen. Azkoitia lantzen orduan gu izen ginen gainare pioneruk, olako soziedade bat sortzen, eta orduan gaurko egunez ez dakit nola jongo litzezken, baina orduan etekin oso onak ekizitun, asko gestionau ginen zen, terrenuk eta etxe bizitzek, lehenengo hasi ginen txipilo, goikokalen txipiloneko etxi eintzan, eta gero baita ere eintzin Auzmendi kalekuk, gero Eusko Jaurlaritzakin protektizio guke bai, eta gero ja planeau zanin dana, hor juntzan ikerrezko bune uste baino azkarro, Auzmendi bidie, Ubaier, baita ere gestionozan aurretik etorri zana eta guzeiu ginona trokotxo eta hoxe dana bota eta plaza balda, hori ere sortu zan, eta gero baita ere sortu genuen Azkoitia lantzen den aparte Iraurgi lantzen hasiera batin Azpititea Azkoitiko udaletxie kolaboratzen genuen, zesture sartu zan, bere demoran, eta hor esan leike bailera mailen garrantzitsua izan zen Azkoititik Elgoi berko bideo hori, eta gero bestie akordo berda Azkoitin gu onginen denboran uren arazo ondisek egin zela, eta baita ere orduan izen zen Ibai Ederko presie eta depuradorie eta gaur egunin zorionez horire bintzet bideratute dago. Eta nik hori dago, eta rekuerdo oso ona euki ginu zen bai alderdikuk eta bai alderdikuk etzin zinegotzisek, ze ondo eman ginen alkarrekin, eta rekuerdo bat gaur gure hartin ez daudenak, eta bai alderdi batek gurekuk eta bai bestekuk, eta ezein ebintzen debenak ikusi, behaixek egin zeben lana, fruituk eta taia. Hori izen da, eta niretzat urte hoxek oso aberazgarrizek izen zin. Giza eskubideak Euskadi. Uin naizena naiz alderdixeatik. Arek erakutsi dik, jenti ezautzen, eta alkarrekin hitzeiten. Hori, noiz sortu zenuten Bizenta Muel elkarti, ze asmokin, oze helburukin? Nik esango nuke Uriburu Batzarretik hartzen zula. Orduan, Euskadi Buru Batzarrin gizonezko bat zaun, emakumen ardura du. Pentsaun nola gaunden hartin. Baina gero donostiar bat jarri zan, eta bere planteamentotan zan, emakumea, bere planteamentotan zan,
batzuk isetatik erten inbergendula, betiko arazue, zabaldu inbergendula, jende aurreatu bergendula, hoxe danak. Eta, pentsa gendua, bueno, bideo xe hartuko jau. Euki gendu dudi esan, o itzaldixek amen eman, o kanpun eman. Eta, erabai gendun kanpun ematea. Amamak, orduan amama bali xokusin, amamak ematezi joen umik ikastola, o Floria. Porque bixetako jendi euki gendeu, hori bai. Eta, umik eskolan zore mitxertin, o ikastolan zore mitxertin, itzaldixe. Atzaldeko iruterditan. Eta bostetan bukatze zen, berrez danak harrapaketan umebile gotezin. Eta inalakein, eta gizonezkoik ezarrimo. Hau zuentzat. Banaka batzuk etorritzen ziren. Oso takan, gaixe baldimazan berezi. Bai. En generalin valorazio positibo dituzte. Oso ona, Oso. Arrokeibe, bate arrokeibe baino. Ezke bestela. Gustoa, Bai, oso. Zeinen artin sortu zenuten, Bi hauek, bueno. Larota marrin zuen zineten. Bale, baino gero orduan alderdixen zeun zemaituke bai. Batzu zeitun lain zeben. Bai. Da gero beste batzuk hasi zin, da segiu. Eta lehen jardun dugu aitatzen, dinaiko binuzkenak. Bai, aitatzea. Bukara arte jardun dugu. Itziar kale eta bestie natitzantor. Oin berezitasun bat. Etorri zine, baina oso ona zine. Beti. Elemento onak. Bai. Eta da non harti, hala egin. Azkenengo eta agio ze gai eman, da jarduntze gendu, bai prensan behitu pixket, eta zer da, o ze problema, o zer da, o batek irratixen entzuzula baten bat, eta hauri izango honek kartzeko, eta hole giltze ginen da, gehoa. Danak etortze zinora. Inok ez dio zan ezetzik. Inok ez zion ezan ezetzik. Eta pentsau mediko auretare. Eta zuek emakume ezela, emakumik alderdixen, ze papel eukidura guztuzte? Egiz esangotu. Pentsatzet ez dala rekonozitzen indana. Emakumik orokorki indana. Porque ez alderdiz eta ez batzuk isek ez lizke entendiuko emakumin lan be. Da hor ze asko da. Hasi asko, lan asko da einde. Da gero, esango nuke katire ondala. Oinarte. Katire onda. Zu lehenengo emakume katire zela. Bai. Horez. Bai, zer da ziretzatu, zer zan egin. Hore undi bat. Ardura undi bat, da ezkerra undi bat alderdixi. Porque alderdixek aukera unitun hortako. Proposa unitun. Da hori betiko ezkerra alderdixi. Da neuretzat hore undi bat. Esan berde disfrutau asko inula, Bai. Bueno. Bizenta, buru zen itentza? Alderdixe kalearatzia. Beti hori izen da. Sartu ginenetik ez? Hori haitu dugu. Kalea, jendina. Da, baitzaldixek eta bertan eitxezin ez aparte, danantzat, publiko danantzat. Eta hori bai dala egixe. Hori bai dala egixe, porque... Zaila da. Beste idea bateko uste dala, eta... Kolore guzizetako etorrizako, Esan dela baina hori, emakumik alderdixen ze papel eukidura ustuzte, ze importantzi. Erabakisek hartzeko orduan. Gizonan aina. Bai, bueno, leheno zegoen, oingo lehenokiko kontena uste. Hombre, leheno inoetzan egun. Lehene emakume batza zeuen. Beste inoketzukenin, oindana progorri diz, da oindana dana daukebe. Baina gure alderdixe bat zeuken. Eta betxu zeuen izikota. Oin, zenbateinoko indarra eukidan, zenedaki hori. Guk ez behintzet, ni behintzet, ez kapaz esateko. Eta gaur, zuen lanak kontu neukite emakumin papela leheno oin, eta esan deuztena guk lortu, guk segioiko xola lanik, ze esango zineten gaurrengo gazti, o gaurrengo bai emakumi bai danai orokorrin, lan honekin segitzeko, horra bere, ze idea, ze...
zeskairazi. Hori bai. Konprometitzeko. Ondo ingo uste zuen gaina, bakau. Herrixekin konprometitzeko, gero asko ikisi hor di golpea. Geure kasakadana ikisi. Baina beti, aizu olako doe gaurreo, bierdo, ez dakize, junen berdeutea. Hombre, dane. Gizonak igual muturrekin etxin baino. Zuekin berdeuztena da, Hartuen dut. zure galderiei erantzun da, zeure burukin konprometiu, herrixekin konprometitzeko. Zeure burukin da herrixekin konprometiutekon, nahi haine landa. Ta de baldekue, ni te cuenta. Baina hori, berda, kompromisue. Sinistun berdezu. Ez hemen da behitu behar baino bai. Atza behitu behar da, ze pasau zitxo ben, ze zehain zitxo ben. Da, gero, gu lasai. Nola ba. Gu oina bukau deu. Bueno, hondik ez, azaldeuela. Baina hori da, baina zuen esku da. Zuek esate uste nahi guk usake. Zuek inberde uste. Indarrazten, emateu da hola. Zemateaino hilatzean, da zemateaino uste juben alderdi zen. Porque dana jaten ordoz geu, ingurun, ertengo behonak. Nik uste zeak izan barko gula. Positibu. Burujabetzia. Demokrazia. Herri honen bihotza. Lehenengo emakumia, gure alderdixekara nahi zentzun, naskartute, no, eta egongo naiz beti, nerekin izentzun konpintziatik. Ipini gendun helburu bezala lehenengo pertsonak, gizartie, ez ziteko pertsonak, euki bertzitula eskotisek. Dezkuntzan, esan berda, lehen izen zitula eskotisek, baina jagure gara izen, etzeun batxilerrik. Mapa eskolarrak prestau zituen, eta espetizena presentau zuen baitek guri baiarakua eta gu. Inazio Oliveri beharek. Eta bukau zanin, eskaunizon beharekin entrevistia. Gai horrekin moi etzanik, ez txanen egongo ino askotixen ja. Alperrik izango, alperrik jungo, ez da hori aldako, olako asko haitu ginu zen, oso askore, baina ez txan izen alperrik. Dan aldauzan. Aurrezko lirea egin gendun. Ino eskin hasi aurretik, pentsau gendun geu hori martxan ipintzia. Eta aurkeztu gendun, mapa eskolarra zerotik, 18 eta 20 arte. Baita izan berdet, gu kate baten gina zela. Etzala gurekin sortu. Inberreku guk geukin ginu zen. Baina atzetik, bide honin zihula eskotxe. Atzetik eitezan lanakin. Adibidez industrialdeakin. Lehengotako berrizo izango zen ipin izana, eta inunetzeunin lauarrenare martxan ipini gendun. Lauarrenik etzan ez otzen beste herrixetan. Ezaten zioen ez. Tailer txikixeak etxe azpixen. Danok ezautu ditu, etxe azpixetan, Plaza Berri Errabaletik eta Bastarri galdeaino eta San Martinaino azpixetan tailer txikixek. Eta hain txikixek etzinake igual bai. Eta danak herribarrutik ata intzin. Garbigunia, tanatoixue, krematoixue. Gauzek nahi zen ginu zenein, jendi eskatzen hasi horretik. Askotiz esan 0 akatz. Eta bueno, 0 akatz, novela mamazi, premio Nobel mamazi, bezala disfrutatzen gendun 0 akatz. Hoxek konseguen gino zen, ezin dugu ahaztu variantekin. Porque horrek emantzizion askotizei, arnazie. Goiko kalin 2 kamionetzen kruzatzen, da goizero zirkuotez. Baite, ezin dugu ahaztu, telekomunikazioetan da zaretan preferentik izan ginela, alaxe zineuzan akordixure Euskaltelekin. Fibra optika, telefonuk, baite, esan berda gazana. Gaur egunin, herri osun gaza daukeu. Herri osun de, ise auzotan. Sumardia, diseinaute lehenuotik egongo zen,
Da, bate baino gehiago harrapatzeu. De, hola ba, gauze gehiago bai. Eta bai, ba, plaza balda, hori zora harri zeintzan. Eta frontoieke, dana eraute geldi usan, etxe bizitzen sarie. Nahi zen gendun zabaldu, eta hor zaixau ginen hortane. Erabili garrixe, eta berrezkue zentro de dia. Gero etxe laguntzek, etxe danak, eta azkaneako ladet, ibaixena. Zeatiken, hori zan, askotiko guruzbidea. Eurixe jesunin bildorraz. Bueno, horrekin ez gu, eta ez ni, herri osua da Augustoa. Eta eurixe dan bakutzin, hondik ene aitortu ez, aitau itxeizte ba, ze gauze intzin. Eta intzana, ondixi izen zan, zatiken, lau zubi bota eta 5 intzin. Errebareko berri hori, berri trazau ere itzeuen, dainen gendun. Da gero horrek izan aizun landanak, koletorra uren azpitik ipin izan. Baloreak. Askatasunean, garapenaren ziurtasuna. Etorkizuna. Noiztik alderdi zenzuk aldin? 50 pare bat urte. Pilar kozineri hil zanetik, ni Pilarrekin hon nintzen, haren ahidente bezala azan jefie. Da hil zanien niz hartu nintzen, baztai, bat urte, 50 bat urte bai. Da, ni zuke PNV-ku eta ez dakiz erazi zinen nien, mani bai, porque ni etorru nintzen ona, asko txizien PNV-ik ez zuen bezala. Dana karlizi ezala, eta ni posau dula gorrixiak, asko txier bate gainei berren. Zatu zen, ipasau bitun pasatzekuek asko txixen. Ipasau bitun. Han ez da un karlizia besteik. Eta, ni bilurretan egizia zen da. Normala. Eta gero zurekin topein, da sartu nintzen batzuk izan da. Oso ondo. Gero arte eta aldoten hartin segi bingo gainean etortzen. Osea. Hemen zen garajia. Da gero entzan, gero zen sosidadia. Gero erositia entzan, baina hau zen garajia. Zuek ze afai o bazkaina armenduko zen duten urte hauetatik? Bodanak. Tanetan ondo bilegu. Lesizuetan, marretakuak, bazkaixa, afarixa, detortu zena errazaldien kafia o... Destakau elezizutakoa. Elezizutakoa. Zeta zan euniko horrena. Bai, guzetik gabe harta. Bai, eta aurreko unetan bai. Kroketak eta gauzak egin. Gogorrena, baina oso ondo beti. Bai, oso posi. Peskinera zarra horrein da. Al contrario. Zema lan ingendun alkarrekin, eta peskinera zarra horrein batena. Beti ondo. Eta alderdi egunin? Orduan ez da afairik eta olako ekipintzen, betzik alderdi honea jun. Inoiz, han sobrautakua gero hemen sozidadian han, bai. Hori bai, han sobrautakua beti sozidadian. Sozidadian han bukaeria, baina... Sozidadian batzuk. Bestela zan izate. Alderdi honin... Ni izate zautu behintzat. Aberri honin bai. Aberri honian bai. Aberri honin bezperateken azte ginen. Bai. Baskasio pintzen, jendie... Ezaltzen izaten batzukiko egun berdikide baskaltzea tortzen zila eta... Bai, baina batzukiko egun izaten el 26 de abril. Irigizala urtiek... Eta aberri honan, hortitzetan. Eta hori aberri honezalako, jendi zelebratzezun, aberri honezalako. Bai. Ez, zimaz. Bai. Zai, 10 urte hori zen goi, hasi nitzela hogei launtzen pixkat. Bai. Segi, zukaldin zartute behu egin batea. Nire azarratzeke. Azarratzeke, da, irugarna hasi da ondoren eta honia. Asu maiale, eta lagutxe hasi zinen, ez hasi zinen. Bi urte, bi lesizio egitio bentzat, da orduan egunean, behatzietan bota, zainati iritzen, zartu hemen da. Hasta launa. Gutxinez. Bai. Gutxinez. Berandu arte. Jendia berandu tortzazan da, rekordak eta inde gero. Rekontu egin da afaldu eta bana zeiteago.
Baina oso ondo pasatzen duena. Bai. Segure keje ezen duen. Ez gendun, ez ginen batzorde ematen keje segure bintzat, ez? Baina ordu pasatu baina. Eta anekdotaiko baduzko uste. Hortu zarretorre zan, da neu bakarri zukaldiet, afarixa. Orduan, hortu zarret txarra bat emon da gero afarixa. Eta beti hote zan, azier o juntako mat, eta orduan, kaso ez dakizer, da neu bakarrik. Da timbria jo, da, neu kurtu nua mesezen, da hortu zar. Da, ni bakarrik, eta esatu... Rarua, Bai. Eta ni tortilla inen. Da, zukalde eta, zein ederra, eta bai, eta nahi aldezu pintxo bat. Eta, bai, baina lehengo komunan mundeuen esan biztezu. Eta, bueno, horako txintzen, da, gero, torre zen zukaldera, eta pintxo bat, eta, zope haizu. Na, hori bak, eta, bai, jango pa, nire, gustatzen, ardo botila bat hasi nun, bizo traoan egin duen pintxo honakin, da, hasi. Azkenengo urtetan nora pilakau izen da zukaldeko lana. Normal. Igual zamar. Funtzionamentu iguela, urteetan igual funtzionamentu. Igual. Amarretakua berdinen, zaldia, txoizue, arai egosisa eta kroketak. Hori jakinekua. Da, lehen urteetan izatezan, paskaizia paella, da oliaskue. Bai, ala izan. Da gero arrazkoletxe, da txermena gardotan. Hori beti. Ni sartu nintzen. Da gero oliasko izetezan batak iztarra, bestia petxugia, eta ja nahaztu. Da gero azken gurtietan ia redondua saltzan. Bai. Eta zatixo hobeto, gabien eta atzeko be, porque ez da oliasko puntia hemen da esan izeten da. Redondua gabaz behan eitxezan. Baina ez gala bakarri zukaldeko. Bai, baina orduan alain. Baina bestelare, bai, indeu, porque hartela peatze hartetzen duni. Kolieken. Etxe botu partitzen hiltze ginen. Ez da bagarri zukaldin indeu. Gai interventorea. Beste leku, interventore, gai. Importante, nu? Gai importante. Alderdiko juntan egon geha, igual amare bai, egon da. Zure bai, nire bai. Ez da bagarrik zukaldin indeula. Gexena zukaldin. Bestelare indeula. Gexena igual zukaldin. Baina bestelare indeula. Nik pentsatzen dut. Leno botuk, etxe partitzen zitzen ginen. Orduan, bakoitza ezaugen bere zona bat, bine kakute ginen, etxe botu partitzen. Gero, gabin, amabixetatik gaurrea zabatzea itxezanin, lehen kolien. Gero, kolaken da gero, amabixetatik gaurrea, ipintzea, gabina, gareko amabixtan, kartela peatzea baita. Gero, kendu itxezik joela, porque guri dala kentezik joen. Guri bai, berriz ipintzea. Ez da bakarri zukaldeko lan egin dut. Ez baina, keixena zukaldin. Hori astu notzan, hori. Ni basarri gerra izen da, asko txiko basarri guztia pasabetua boto partitzen. Bai. Gule lenge alderdiku, eta gero, alderdixen marron egin berdana. Zukaldin egin berba, botu partitzen egin berba, kartela partitzen berba. Orduan askoz lan gexo zauen. Gaur ez da bueno. Gaur ez da lanik. Gexo igual. Zukaldeko ze hori, guztaintzagulako... Egin bertzalako. Egin zinegotzire honiten laurtetan. Orduan, igual gexo zukaldeaz hartu geha, maia lehen dani gexen bat. Ama ikusi dugulako beti zukaldin da zea, orduan laguntze aldea. Getxo, baino, pixke de todo indeula. Bueno. Bai, oso indeula. Independentzia, herrie, askatasune, romanek aipatu izuna guaintxe. Katea ez da, eten. Tradizizua. Alkatetza bat kate bat bezala da, eta alkate bakoitze kate begi bada. Orduan esatie da bakoitza zein duen, marri baino zentzu gixo dauke, adiraztie bakoitze dela, bide luze baten zati. Eta ondore izoz, batek aurra emateitun proiektu, lehen atozen adie, eta ondo nengun emango ditu aurretik landu ditunak.
Hori garbi utzitea nin ere legaldixen hiru gauzetxo azpimarrako nituzke, batetik industrixe, lana, enplegu beire egin dekue, industrialdean azkenengo fasi eta horrekin batea lur industrialan prestaketie, oinartxo bertan, oinederren edo bestetik basarten, hori batetik. Bestetik aipoko nuke ondari ebalizun jartzie, bere gara izen da aurreko legaldixen nerek diseinauteko ote izan frontoiek, nahi tokausiten egi bihurtzie, eta horrekin herriko patrimonio izue balorin jartzie. Horrekin batea ere azpimarrako nuke liburuteixen berritzie, liburuteixen amplia izuen, eta ere herri zen zier, hainbat eta itxei eman genizkon laguntzek fatxada rehabilitatzeko. Hoxen hartin aipoko nuke ere Larremendi Torriebea. Eta hirugarren bloke bezala, kulturie, kirola, aizialdixe, batetik Sanjungo futbol zelai berrixe garai hartan, hainbat erabilpen eukituna, eta gero modu nabarmen baten azpimarrako nituzke elkarguni eta piztina irigisek. Nik uste bai batak eta bai bestik, askoitiko izaeri bere horire udea partea behire behintzet aldabin debela, eta herri zen esku jarri dizen lehen maileko bi ekipamento dizela. Etorkizuna. Bakia. Etxina. Abertzaletasune. Ni uste, ez dakit, nik 13-14 urte duko nikun jakin unin egik existitzezula, bai? Nire etxin oso abertzalik izen dige biziozun, orduan 13-14 urtekin jakin nun egik existitzezula. Orduan zan, era errex bat, etxetik juer gartetzeko, lagun berresek ezautzeko, toki diferentik ezautzeko, eta nire amakon hartzeko. Edade horrekin. Orduan, nire hasiera, hoxi izen zan. Jende asko orduan egin egon zana, gaur PNV-en oso goi mailan dago, ez? Orduan, egixe da, zala abi bat bezala PNV-a jendie bultzatzeko. Gure hasieratan igual politiketzan hainbeste inporta. Zan Euskaldun eginen, abertzale ginen, elkartu eginen, bidai pila bat zai egin zen nik lagun asko dozket gaur egun ordun ezaututekuk. Baina gure hasierak etzin politikuk. Igual gero ja 17 urte, 18 urte, jendizia intzanein ja igual elkartze ginen geixo gauze politikotako hitzeiteko, aitzeko, eta ja hor sortu zen igual politiki, baina hasieran ez. Eta gaina oso gune ederra izen zen, akordatzen ez gero plazan ingenula ekitaldi politikoen, da gero egiko danok trikipotegoen erten genuen, herri zen zier, jende asko ezautu nuen, zen ere lehenko aldiz ezan egiko ekitaldi baten parte hartzen nula, eta gero bazkaxe plazan genuen. Plazan, kontzeju pinen genuen, zen bizan goinen, berronda piko lagun izan goinen. Osa, kontzeju pin ez ginen kabitzen danuk, da batzuk kontzeju petiken kanpoa bazkaldu berri zen zen, ezkerrak egualdi hona itezu, eta herri bazkaxe genuen, ez dut, una andra maiztan bezala. Bai, orduan, hasierako gure urtitan aldarrikatze gendun abertzaletasune, euskerie, gehin bat igual hortik jota, bihotzeko gauzek. Gero bai, 17, 18, 19 urtekin, orduan Bilbon elkartze ginen, eta orduan bai, eke genduna zan, igual gure ikuspuntuek gaztik ze bertze beno, ze sentitze gendun kalin falta zana, eta asko zin orduan etxe bizitzie, adibidez, orduan kulturiek, desberdin esan kulture ikusteko erie oingukin adibidez alderaute. Ze guk aukendun kulturie, euskal kulturie orduan igual bastantez geixo konsumitzezan oin konsumitza baino, igual kultura desberdinen tako gizarte baten gaudolako, Eta orduan igual kulture mailatikenek guk ez gendun asko aldarrikatzen. Geixen bat beti izen zan abertzaletasun eta grasi ginen hori, etxe bizitzie, lana, noski, orduan gauzken duen danok 18-19 urte. Orduan ikuste geixena gure politiki ezala etxe bizitzi eta lana zila igual geixena arduratze ginenin. Oin pentsatzet, anistazune, kulturi ez dakize, oidanak askoz geixo aldarrik hauko justela, politia da ikustie, 50 piko urte, ni ez nauen egi uste sortu zala, oin dara 120 urte, 120 bat. Aurten 120 bat urte. Ni orduan ez nauen, noski? Baina, politia da pentsatzio indala 50 piko urte eta oin, berdina aldarrikatzen nahi dela orduan. Horrek zan nahi du gure politiki, benetako politiki dela eta benetan siniste duen gauzetan borrokatzen dugula. Hori da, eta ni beti zatet oso harro nago egin otikin, eta hortxe zeukot.
Bai. Hemendik urte bat zutea, hemen negoziazu, eta horren beste gazte bat, eta horitxia, betizote honak ati ez tala eten, zein behar dugu, eta nahi batxe importante irutzat, EAJ-ke bere gazte antolakundie eukitzie. Bai, eta zaitzie. Hori da, eta... Oroitzapen batzu dauzket, uste inoiz ez dila nire burutik enduko. Ni adibidez, pasatzen nintzen askotin taberna jakin batzutatik, kanpotik, eta pesetak botatze zizteben. Zer da pesetak? Zer zan nahizun horrek? Ba, ez dakit, burgesa, ez dakit, porque burgesitze asko haitu nun. Burgesa zer dan, izte gixen behitu ezkeo, burges asko dago iskutu, baina, bueno, eta ni ez naiz inundik inoa burgesa sentitzen, baina, bueno, ni peseta hoxe jaso etxen itun da poltsugun sartzen itun. Berra naukelako gaina. Eta gero adibidez hemen gaztetxi zauen, orduan gaztetxi aldarrikatze zan, da orduango gaztetxik eta oinguk igual oso desberdinek ziren, baina nik gaztetxea juten nintzen nire lagunekin, eta nire lagun, osea, nik politikoki lagun desberdin asko dauzket, iruditzatelako hori dela gizarti eta hori onartu berra daolako. Eta ni gaztetxea sartzen nintzen, ondik akordatzen naiz, nuntzauen, eta ni atin sartu eta bialdu iten egin duen. Bialdu iten egin duen kanpoa, zeatik, eta nire gurasuk PNV-kuk zilako. Osea, eta nik ordu neuzken 14-15 urte, ez nauken zentzu politikoa inbestekue, baina ni gaztetxetatik bialdu eta sentitzen nintzen, sentitzen nintzen ez, bialdu iten egin duen. Ni nire alabak esan ezkeo gaztetxetik batema bialdu debela politikoki desberdin sentitzeulako ez nun lertuko. Eta nik orduan ez nun lertzen. Zeni, bai alderdi politiko bateko nintzen, baina oso pertsona irikixen nintzen, da naiz, orduan ez zinun inoiz ulertu, jendik zeatik tatxatzen induen hainbeste, eta igual horratik ginen egin 2 eta 3 eta ez berrotu. Bai, bildur hori zaolako eta jendik uletzulako nahi... Baina benetako matxaki ezan. Seinalatzie. Benetako matxaki ezan. Zezu bakarrik zuzen askotan da bestik 10-15 eta 10-15ekin erresa da baita zehaiti, beste bat koldartzi orduan. Bai, hola zan. Aukera politikoi gonena. Lana. Esperantza. Askatasune. Bueno, nire 2 legislature nahiko movimentu izan dira. Alde batetik, 2 legislatura neukitut 5 idazkai eta 3 Eta hori gutxi balde mazan, 2008an, tokau ziten COVID-e. COVID-e, danodak izten bezala munduak geldi bintzun izia. Ino getza izan zerren bertzun aurre hartetzeko, eta ez nahi luzetzeik, baina danak hankaz gora izi utzi gino zen, baina erten genuen handik, eta beste gezu askotatik erten genuen bezala. Laburra izeteko esan dira, eta neure txuleta txiki bat egin dut, nire legislatura bikote hontan zer gauze aipaulizketan. Hasiko naiz hezkuntza mailen, hizkuntza eskola ofiziala, hor dago, bakizute jende asko da bilela, eta gainea hizkuntza asko ikasteko moru dugula. Izarren lanbide eziketan ziklo berrizen bultzeka ondixen genuen, eta bat mendekotasunen zauren pertsonei laguntzeko kursu mantzan, oso importanti garai hartan eta oine bai. Eta gero langabezi arlun, Urola Prest uegunea martxan jarri zen, eta langabei arreta personalizau emantzikon, hori dana iraurgi berritzenen kin batea. Irigitzan eta obran arluen, hainbat adibide. Azpurutzoko hobekuntzak, eta horire, makina denbora zai onda, baintzet, aziri maginon, Azkoiti Zumarrako errepideko hasiera hori zan erreza izen, baina bia aurrera dijutze. Nire bezala zuek alago zaten, dana guztua. Jauzoro eta Altzibar arteko oinezkoen zugixera intzan, parke estalizere bi alez intzan, porque lehena genuna errintziun da, eta beste parke danak homologaute geldiuzin. LED argitegi zen ise herri osun ipini genuen, eta hori bai, kuadro elektrikuk dana berritu ziren. Egize da, gure argitegi sistemia oso kezkagarriz esan, eta bintzet horrire buelti eman ginen, eta hori lasai gauteko muru daukagu. Eta nola ez, irisgarritasun mailan, Floreako igogailuen hasi iramantzikon, 2 igogailu jarri ziren, oin martxan dihu, eta bukakoa, eta horire danantzat gauze hona izangoa, eta bukaeran, hainbeste izerdi, jainik
zortzi urten hartuetan belarrondoko ondina, hemen etxate guzti baino barroti marki duget ondik, idiak ezederra etxe hori, nagusia laroi etxe hori bukaeri bilau. Matezunin bukaute zaula, bakizute, bizesak atzea intzula, eta berriro hasi berri zen genuen, baino hasi bezala bukoin da. Eta postegea, danok, handamizo izegia isturire pasaudia, eta daukeu herrixen sarrera bat beste askok nahiko lukela eukitzia. Hau da, nire laburpena, eskerrik asko. Herriarekiko konpromisoa. Inklusioa. Muina, erroa, sentimendua. Historia. Herrigintza. Bueno, alkate makilie pixutxue da. Eta la izen berdu gaina, ardurez jokatzie da okiulako. Arduri eta konpromisue barrun eman berdikeu. Masu honak izen ditut aurretik. Alare, zango nuke, udal kudeaketik eo gestixuk unien uneko garaixekin bat etorri berdula. Eta malgutasunez hartu berdikeu erabakisek korrika bizigeata. Hau nire lehengo agintaldixe da. Eta aurretik zinegotzi izen arren, jauzixe haundixe da. Agintaldi bat ez da zerotik azten. Aurreti datozten proiektu asko eoteie bukatzien nahi izetekeunak. Nik bi gai jarriko nituzke erdigunien nire agintaldi hontan. Alde batetik etxe bizitzie eta bestaldetik zaintza. Hoxe die beste erronka askon hartin nagusinek. Etxe bizitzin kasun txalonerrekako eraldaketie adibide bezala. Babes ofizialeko eta sustaben pribauko etxik eraikiko txeu eremu hortan. Lehengo fazin, 115 alokairu sozialekuk eta 80 gora pribauek. Eta gainea, Malkorbidek, Txalonerreka eta Altamira lotu egin goitu. Herrire, beste egituraketa bat eukiko deu eta beste aterabide bat herrixen. Lanak amaitutekun, herri honen argazkixe ezberdina izangoa. Zaintzaz dagokizonez, aurreko agintaldixen, Gipuzkoko Foru Aldundisekin hitzartuteko akordixue tarteko, San Jose egoitzako unitate psikogeratrikun guztiz berritzen nahi die, eta egoitza bertan hobekuntzak eten nahi die zantza eredu berrire egokituteko plazak sortuiez. Bestalde, baite, laste, euneko zentrue irikikoa Burdinoleta kalien. Baite, aurten, martxan jarri deu Matia Fundaziokin elkarlanien zaintza ekosistema lantzeko talde bat. Horrekin, etorkizuneko erronka berrisek zein dien ikusiko txeu eta hoxei erantzuten zaxauko gea. Zerbitzuk eraldaiez, eo baite berri batzuk sortuiez. Gexenok, gure gurazuk eta baite geuke, etxetan alik eta denbora luzena eotien nahi deu, eta hortan pentsau berra daukeu baite. Horreatik, eta adin nagusikukin pentsaute, bizipoza euneko zentrue daukeu, pazira egitazmue, kirol orientazio zerbitzue, pertsona nagusixen ongizatie lehentasunetako bat dalako. Eta zerbitzukin batea, ez pazixuke egokitzen nolakuk izen berdeben eraki berko jau. Ekintza komunitasun arretie jarrike. Beraz, esan ditutan bezala, bi erronko asko dauzkeu, baino bi hoxetan jarriko nuke nik azpimarrie, nere lehengo 2 urte hauetako agintaldi hontan. Etxe bizitzie eta zaintza. Amets zaharren akulu eta asmo berrien abaro, sasiak gaina hartu ez dion bidearen helduaro. Arapatzoki zahar berria gustagarria zeharo, baina ikurrinaz bilera gelez eta tabernaz arago. Atzean herri bat dago.